Bildu, Nafarroa bai, zein Aralarreko hautetziok bat egiten dugu Amaiurrek ordezkatzen duen guztiarekin. Herritarrekin eta herriarekin, gutako bakoitzak gauden erakundeetan zubiak eraikitzeko. Auzolanean, eskerretik erantzunak emateko, egunerokoan aurkitzen ditugu kezka eta arazoei arestian aipatu bezala, gure herrietan, gure herrialdeetan, Nafarroa, zein Araba, izan, zein Bizkaiko edo Gipuzkoako edo zein zokotan, kalitatezko enplegua sustatzeko, benetan iraunkorrak diren azpiegitura sozialak sustatzeko, fiskalitate bidezkoagoa ezartzeko, euskeraz, ahoz-aho, ibildadin politikak implementatzeko, ausardiaz eta tinko, bai eskuzabaltasunez akordeak lortzeko. Horregaitik, gaurko prentzaurrekoan, hemen bildu garen intentzio, Euskal Herritarrak gonbidatu nahi ditu. Alde batetik, larun batean, Amaiurrek Donostiako Anoetako Belodromoan burutuko duen mitin zentralera, eta bestetik, azaroako gehian, herri guztietan egongo diren hautestontziak Amaiurrek botoekaz betetzera. Euskal Herrira, bakea, normalizazio politikoa, justizi soziala eta autodeterminazioa ekartzeko. Guztion herria eraiki alitzeko.